Madrildik jaso dugun irudi bat erakutsi nahi nizueke. Izan ere, Barakaldon eta ondoren Burgosen bideetako ingeniaritza ikasitako gazte batekin hitz egin behar dugu. 25 urte ditu berak, langabezian dago, eta aidanean orain arte lana aurkitzeko, lana topatzeko egin dituen eginal guztiak alferrikakoak izan dira. Hori ikusita, zerbait egitea erabaki du, ezer ez egiteak ez duelako ezertarako balio. Eta Gose grebari ekin dio Madrilgo Puerta del Solen. Larun bat goizetik ezer jangabe dago. Jorge Arzuaga, mutil hau, Arratsaldeon. Kaixo, Arratsaldeon. Puerta del Solen zaude, ez? Bai, bai, hemen dago. Eta zer moduz? Ba, momentu oso ondo, oso pozik. Ba, jendea hemen onaia etortzen da, eta bueno, ba, itxak eta bueno, gauza asko ekartzen dizate, eta bueno, oso ondo, bai, oso pozik, momentuz, bai. Zuberez esan dugu, Barakaldokoa zara, Barakaldon... Bilbokoa naiz, baina Barakaldon ikasi zenuen, bai, bai, gero Burgosen, bai, ingeniaritza bai, ikasitako zara, bai, eta lanik ez zenuelako topatzen erabaki duzu hau. Bueno, ez da, egia esan da, ez da, ba, ez da nik ez dudalako lanik, ba, guztiagatik da, ez dakit, ba, gobernuaren ilegitimazioa gatik, ba, ez dakit, gauza asko gatik, ez da nire situazio pertsonala gatik, eta, bueno, osea, nire, hau da nire era, esateko, ba, ez dudala gehiago nahi situazio honekin aurrera joan, eta bueno, saiatzen naiz edo nahi dudana da, ba, jendearen erreakzioa bilatzea edo, ba, guztiok esatea onaino iritsi gara eta orain, ba, gauzak beste modu batean egingo ditugu. Beraz, zurea, protesta modu bada, eta pozik zaude, larun batean hasi zinenetik jendea arrimatu egin zaizulako, eta zurekin elkartasuna adierazi duelako, eta bakarren batek, ez dakit, lagundu dizun, bakarren batek erabaki bera hartu duen. Bai, orain txebertan, ba, lau pertsona gaude, Gose greban, hemen Madrilen, eta baita esan didate, pertsona bat dagoela Sevillan, eta beste bat Zaragozan, eta, bueno, ez dakit noraino iritsiko garen, baina poliki-poliki, ba, bueno, ikusiko dugu. Aizu, Jorge, eta noiz arte, edo zer egin behar duzu, edo zein da zure asmoa? Bueno, nire asmoa lehen momentuan, ba, esan dudan ez da, gobernuaren dimisioa, bueno, baina badakit hori oso zaila dela, eta egian gustatuko litzaidakeena da, ba, pertsonak, berriro kalera irtetzea eta, bueno, saiatzea, ba, guztiok batera gauza galdatzea. Bueno, nik iritsiko naiz, nire, bueno, esaten dianean, bueno, kontinuatzen badut, arazoak izan duena, ba, utziko dut, baina momentuz ondo nago eta pozik eta aurrera. Ondo zaude mitartean segi egingo duzu, eta arazoak sortzen zaizkizunean edo gaizki sentitzen zarenean utzi egingo duzu, momentuz ondo sentitzen zara, eta zuk protesta modu hau hasi duzu, eta protesta honekin, protesta gehiago lortzea izango litzateke zure helburua. Bakarrik hasi zinen, eta lau badaude jadanik, toki ezberdinetan, protesta egiteko Gose huelga eginez. Jorge Arzuaga, benetan, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, eskerrik asko.